Finalerako behar ditugun osagaiak hauek dira. Eta zein da finaleko errezeta? Kokozko arroz esne bat matx karamelizatuekin. Toma ya, hortxak aso. Eta behar diren osagaiak. Arroza, esnea, azukrea, limoia eta kokozko esnea. Eta matxa karamelizatzeko matxa, azukrea, gurina eta Bizkaian lekitxoen gaudenez, Bizkaiko txakolina. Lehenengo pausua. Esnea, limoia azalarekin berotu, zapore pikin bat eukitzeko. Azukrea gehituko diogu gure arroz esnea gozotzeko. 6 bat koiarakatxo, eta modu honetan gure arroz esnean oinarria prest egongo da. Hau, 5 minututxo izango dira asko jota. Eta segidan, matxa karamelizatuko ditugu, baina karamelizatuko ditugu txakolinarekin. Eta hori prestatzeko lehen da biziko pausua gurina eta azukrearekin karamelotxo bat prestatzea da. Eta karamelizatzen hasiko da, eta begira, esnea irakiten hasteko zorian dago. Horrela daukagunean, zeingo du azalak kendu, limoia azalak kendu ingo ditugu. Eta esnea irakiten hasten denean, arroza gehitu behar dugu. Eta arroza, berezi xebe izin bida, o ez da kasetan? Ia edozein arrozak balio lezake. Baino, kasu honetan, arroz esne bat egiteko arboreo motako arroza puntxu estra bat emango dio. Eta arroza egosten ari den bitartean, matxak zuritu dingo ditugu. Eta hau izango da beste gakoetako bat. Matxa azal eta guzti jan beharrean, azala kontu handiz kenduko diogu eta gure arroz esnea eta karameluak iaia prest azkeneko ukituak pikima despistatzeko. Koko esne apur bat zaporea mantentzeko. Eta karameluari gure Bizkaiko txakolina. Tanta txikitxo bate bai. Goxatzeko. Eta puntuoi bixi-bixi geratuko zaio eta gure matxa karamelizatu arroz esnea oztu, importantea delako arroz esnea epe lotza egotea eta platera bukatzeko prest gaude. Trikimaio txiki bat arroza azkar oztutzeko. Honekin ere komeriak izango dituzteta. Bandejatxo bat hartu, arroz esnea bertaratu eta bandeja hontan, azkar oztuko zaie eta hemen oztutzen ari den bitartean matxa karamelizatuko ditugu. Buah, zelako zaporio, tio. Oso ona, Ez da ba ona hongo. Zeukinde, no? Finaleko platera data, nola ez da ba ona hongo. Oso ona, Etxeku eta limoi kutsuaka, toke badaka, kokoare, bai, noski. koku gertzen da. Oin beru da, baina. Eta bida, gure txakolinan karamelua. Gauza ederra. Txotx batekin. Zapatu eta... Ostia, txupatxuz bat izango basan moduen. Txupatxuz txiki bat. Eta honei, oztutzen utziko diogu, buelta pare bat ematen. Eta orain, azkeneko pausua txurru, Barrueko platera para eratzea. sartzie, edarto. Ez niri plater minimalista gustatzen ezkitela. Eta gure matx txikiak azkenik hortxe. Eta ben dakagu, kokozko arroz esnea matx karamelizatuekin.